Ia denek, gehienek esaten dute bi gauza aldi berian egitea ezinezkoa dela edo oso zaila. Gure gaurko gonbidatuak 1, 2, 3 eta 4 gauza egiten ditu aldi berian. Bai, hortxe gelditu eta ikusiko zuen. Kaixo lagunak, eguerdion, eta Ander Zubillaga, ongi etorri, zer moduz? Osondo. Irekin itiazeka txokola, abrazo, hola hankakin da tana batea, ezta? Izeiteituk, arrautza batitu eta tortilla iguelta man aldi berian. Bueno, hoi ezakit, naiz eiatzen egin beste igual, baina saiatzen naiz. Bueno, egia esan, zenbat instrumentu batea jotzituzu? Bueno, instrumentua bat, baina saiatzen naiz bat baino gehiago bezala sonarazten, ez? Ados. Bueno, Ander musikerua da, hemen proiektu batekin dator esku artean, baino lehen hori bai, zenbat taldetan ibilitakoa zehazu? Bueno, egia esan talde askotan, ez? Baina, bueno, hola batzuk esatearen, Governors, Izarokin ere kolaboratu, Xabi Solanokin ere talden jo izan dut, eta, bueno... Eta guan, itxasuan Elurra proiektua, ezta? Hoi da. Azkenengo diska kaleratu dekena, aurreko urtean bukaeran kaleratu zan, ezta? Hoi da, bai. Zeto patuko dugu bertan? Bueno, estiloa aldetikan, badaude estilo ezberdinak, baina bai zentratu nahi izan dut, finger style estiloan, dala pixkat, country eta ragtime eta hola pixkat nahazte dituna. Goxagarria, ez da? Bueno, ikusiko zuke segundo pasatuko deun. Bueno, zukalden zemuz moldatzea. Bueno, saiatzen ez. Moldatzea eta saiatzea. Elkarrekin ningo deuna da, ikusiko zue ogitarteko ehar bat, geho patata gajo batzuk eta saltxa ehar bat lagungarri. Hortxe gelditu, ondo pasako duta. Ikusiko zue musika bolita iteun. Bueno, lagunak eta Ander, garatuko izuet, ikuste zuet, esente osagai dakaula eta nundik noa ibiliko gehan, bale? Esate bateako, hemen dakago, ogitartekua, hor patatana eta hor saltxa. Eta ogitartekua egiteko, hasiko geha tipula moria. Moztuko deu, oliotan goxatuko deu, erramu pixkatekin, eta ondoren botako jo ardo beltza, murrizten utziko deu, eta hoi dena murriztuta daunean, gehingo deuna da txistorra pusketetanin, eta bertan pregituko deu. Gio koipe gehiagi atatzen bago, gehinduko jo soberan dakan koipia. Eta hoi izangoa, ogitartekoa betetzeko. Baina, ogitartekoa betetzeko, ingo deuna baitare, ogitxua moztuko deu erditikan, hemen dakaun gazta artikan xerra batzuk ateako ditugu bi aldiak ondo betetzeko, eta ingo deuna da labian erre. Labian erreta daunean, gratinatuta alegila, ingo deuna atea, siape eta maionesa emango jou gaztan gainean, geho jarriko deuna da, hemen indeun asketa tipula eta txistorrana, eta errukula pixa jarriko jou, ogitarteko antzako. Hoi izangoa gorko plateran oinarria. Baina lagungarringo ditugu patata gajo batzuk. Patata gajo zer dia? Batzu dia patata paja, bestia dia patata panadera, eta patata gajo dia, mozten dugu hau 6 edo 8 zatitan horrela, eta sal eta guzti ustitugu irukitxo batzuk bezala. Ingo ditugu olio basuan ondo konfitatu, behin konfitatuta daunean olioa hilo ingo dugu temperatura, ingo dituguna da prejitu, eta plateraratuko ditugu, baino ningo duena hemen esnia eta gaztakin krema bat ingo dugu, krema hori patatan gainetik botako dugu, eta hoi gutxi balitz, hemen dakaun iruru gilarrakin, ingo duguna da xiretan moztu, salteatu, eta gaztan gainetik jarriko dio. Eta hau dena lagunduko dugu arrauntxo saltza batekin. Zer nahi duzan? Saltza rantxera. Eta hau da, maionesa, gazta freskua, hemen dakau tipula eta baratzuri hautza, zukua limoiana botako jo ere bai, eta hori denan azten deunean, gerengo deuna da tipulina darra txiki moztu, eta gainetik botako dio. Bale? Eta gero gaur egun ikusiko dugu, eta bokadioa jan, da patatak eta hemen txeko xatuko dugu, zure musika entzuten. Bueno, ingo deuna da, ni hasiko naiz tipulakin, eta zuga didez patatatxo hauek, gajo hauek, prestatuko dituzu. Beitu, ni bat ingo izut erditikan gutxi gora bera, nola aldezunin jakiteko. Iten deuna da, lehen da bizi, alde batetik beste haino moztu. Patatak handiagoa balin badia, gehiago ateatzen dira. Hau nahiko txikila dira, eta nik uste demenik 3 ateako ditugula, baiten dezu, beitu. Erdiraino jute geha, eta erdiraino jute geha.
eta dibes hemen 3 dazka horrela, bale? Venga, ire kontu, olioa berotzen jarrikoet, eta beste sartai hartukoet, bai, tipula martxan jartzeko. Bueno, ni patata horiek, ustet, hemen sartuko zaizkiula, eta hemen tipula. Bueno, zelakoa da itxasoan elurra. Ez da gauza arruntena, baino, Igual iparri aldea juten bagea, bai, ez da? Irlanda aldea, bango jan igual, bai. Bueno, hitz joko bat da berez, nire maztea itxaso da, eta elur nire semea, oain dela 7 hilabete jaiotana. Ona, zorionak. Eta, bueno, hitz joko bezala erabilietz, diskan ere badaude nire familiai dedikatutako abestiak, bai itxasoi, bai elurrei eta bai marei, eta beste alaba daukaguna. Bueno, ze gauza polita, orduan famili guztian diska, hau gila, ez da? Bai, hoi nahi izan dut bintzat. Ze ona. Egia esan, zehose aurre atatzen deunean gure batutan nik pasteleriai jarri nion izena, baina horre famili guztien izena beharko zuen. Hala da. Bueno, eta kontatu diska bertan, zenbat abesti, zetopatuko deun zehazki? Diskak 7 abesti dauzka, eta inizan detena, urte guzti hauetan komposatzen nijoan abesti horiek, ez? Beti neukan burun, atera bat, disko bat, ez? Baina inoizen una aurkitzen denboraz, beti ibili naiz beste artista askokin, eta bat. Eta, elur jaiotea zijoala, udara hoi ez nun kontzerturik eta hartu, eta horren arira, hasi nintzen, esaten, zeba, ez dut prestatzen, ez? Repertorio bat, eta, diska batea behi da ere abesti prestatzen, eta hola sortu nituen, 7 abesti hauek. Eta 7 abesti hauek sortu dituzunak, orduan, ia bukararen ondia, oia zure bilbidean iten juntzean abestiak izan dia, horrela izan da historia? Denetik dago, azkena sortu nuna izan zen elurrena, nengoela abesti bat, eta, beha jaiotzanen bukatu nun, inspiratu ziten, eta bukatu nun, eta esan nun, zeba ez dut grabatuko, eta bideo bat inun, eta, bakizu, motibatu nintzen, eta atera nun bideoa, eta gero horren arira ere, beste abesti batzuk erdi grabatuta ere baneuzkan, lehenagotikan ere, eta esan nun, oain da momentua, eta taldea osatu nun, da estudioa jungian, eta grabatu genituen. Hori geztik errezia izan behar aukeratzia ze abesti jun behar duten, da zein aurrena, zein atzetikan. Azkenian da, ez dakit, jatetxe bat irekitzezu, eta ze plater jarriko dituta, mekatxetxe 10. Azkit igual 30, 100, baino 8 jarri behar dia menuan, ez da? Eta hori aukeratzeko, nola inuan lan hori? Inun pixkat kronologikoki, ze lehenengo abestia sortu nuna itxasontzat izan zen, guain dela 7 urte edo, eta hoi garbi neukan hoi jungotzala, ez? Eta gero baita, bizipenak, eukiteun bizipenakin normalen sortu izan dituta abestik, eta bizipen horiek pixka bat isladatzen dituen diska da, ez? Eta sarietu nahiz ordenen jartzen abesti horiek. Eta adidez, semian kantuan, ze entzungo dugu? Kantua dia, letrak ebai jartituzu? Kantu gehienak instrumentala dia, 5 instrumental, eta bi dia letrakin, eta letra horiek nik ez nituen egin, Xabi Garaialdek indako letra dia. Baina, adibidez, elurra abestia, eta beste abesti batzuk ere, country kutsua dute, baina estilo nahiko konkretua, finger style ez zaiona, ez, datorrena Nashvilleetik, eta Chet Atkins, adibidez, netako influenzia ondia izan da. Zendeko hori Chet Atkins? Chet Atkins da, Finger style, azkenian zer deseazki finger. Oide, zukaldaria finger de pollo, eta holako ezautzen eta style, finger style hori zeazki. Finger style da behatzekin jotzea, basikamente, baino... Finger, oida, bihatzen oi askoan bez fingerrak bihatzen zela dian. Behatzekin jotzea, baino, aldi beren gauza bat baino gehiago itea, ez? Bajuak markatzea, melodia itea, eta akordek baita. Gitarrakin esan dezakegun, dena batea sonaraztea, ez? Eta nola kudeatzen deko hori dana? Zer sartzen deko aurrena, zertziak aurrena, zein jartzen deko urrengua, nola moldatzen deko hori? Azken finen da, komposatzeako garaien talde bat bezala pentsatzea, ez? Zuk abesti bat asteazeanen jotzen, igual akorde batzuk atatzeituzu, eta igual melodian bat edo okurritzen zaizu, baina hoi dena, eman baiozu, horrei denei, eman baiozu ritmo bat, jarri baizkiozu bajuak ere bai, bateria, eta ez? Eta hoi da
egiten dana, ez, fingerstylen, talde oso bat izango balitz bezala, dena gitarran... Zuzen sentitzea, orkesta baseala o bakarlari baseala? Bueno, saiatzen naiz, orkesta modua sonatzen, ez? Orkesta modua sonatzen, baina bakarrik anitxo. Bueno, gitarrari bai pizka bere ziladek, zeatik anino balen, bueno, ez dakit gitarrak, guain ezagutzen duen beste ukelele txikioi, eta gio beste espainola hundi hori, baina hau etzekit ukelele espainola dan, edo zer dan zehazki? Bueno, nahiko berezia egia esan, gitarra mini bat da. Gitarra mini bat da. Bai, gitarra bat da, australiarra, eta ez dia asko ikusten egia esan. Hola, izatea, pixkata hundixok ere, izatea, hola, gitarras de viaje edo bidaiarako gitarrak deitzetzaienak. Eta, bueno, hau erosi nuntze oso, soinu oso nauka. Naizta txikia izan, Unu berezia teatzeik, Bai, eta gero entxufatuta, azkenen zuzenekotarako eta entxufatzea importantea da, ez? Mikrofonoa eta barrun daukana, eta hoi oso nauka, eta oso guztua nau. Bueno, lagunak, hemen txe, aigea itzein, da lehen da biziko urratzak inditugu, Hau mosten nahi naiz, gio gitarteko alabian sartzen duenean gainean jarri eta urtuta ateatzeko. Hemen indeuna da, tipula moria martxan jarri, erramuare bai botako jau, ja, pixkatu guztai zaitena, krak txiki bat itia bai, zapore gehiago botatzeko, eta hauek bai, olio basuan jarritugu, guain aberrastean dantzan, eta ingo duguna da, bitartean erreportai bat ikustea joan, ados? Eta zehazki jungo gea, oretuz okindegira, Hernandin dao, eundoko gile itegue, eta gozogintza bai, eta gaur, ogi integrala ikutziko dugu. Guazen betara, gari integrala. Haupa, kaixo guztiei aspaldiko Joseba, Adrian naiz, Hernaniko kale nagusian gaude, eta hau da, Oretuz Ogi Obradorea. Oretuz Ogi Obradorean egiten dugu batez ere ogia, ogiak hartzituta daude bakarrik orantzakin, amaoreakin, edo masa madre deitzen zaion hori, orantza mota ezberdina dauzkagu, garia, zekalea, espelta, trigo sarrazeno, eta gure ogi guztiak hartzidura prozesu luze bat daukate. Erabiltzen ditugun osagai guztiak zertifikatuta daude ekologikoan, eta dana saltzen dugun guztia guk egiten dugu hemen eskuz. Dauzkagu, gariakin, bat txuriena dela, erdia txuria eta erdia semi-integrala, gero semi-integrala eta uneko un integrala. Gero daude aziduna, sesamoduna, dauzkagu beste zereal batzuekin ere, txoripanak ere ateatzen dira, gero moldeko ogia daukagu, oliba olioakin bakarrik, alden neurrian erabiltzen ditugu inguruan dauzkagun ekoizleen produktuak, ez? Gero asteburuan ogi bereziak egiten ditugu, intxaurra pasak, txokolate pasak, kurkuma, artoana, asko gustatzen dela ere, bueno, eta beti ere, ateatzen dira normalean, depende zelako lana daukagun eta nolako inspirazioa etortzen zaigun, ogi berriak ere ateatzen dira. Jendea ere, egoteko pixkat, ez aspertzeko, ez? Ez haiek eta ez gu. Gozo mota desberdinak egiten ditugu ere, hemen arrakastatxoa dira gure kukiak, 7 kuki desberdin dauzkagu ja, gero dauzkagu madalena desberdinak eta bizkotxo mota desberdinak ere, orain torrijak egiten ditugu ere, briox, babka, boieria guztia dago ere bakarrik orantzarekin hartzituta. Eta tarteka panetoneren bat egiten dugu ere, hola, gozo mota desberdinak daude. Gaur egingo dugun ogia, ogi integralea da eta Araban ekoiztutako irinarekin egingo dugu. Gaurko ogia egiteko daukagu hemen orantza edo ama, kasu honetan orantza integrala da, ogia integrala izango delako, Araban ekoiztutako irin ekologiko hau, integrala da, hauek dira 5 variedade landatu egiten dituztela, erein egiten dituztela batera, aintzinako variedadea dira, eta horrekin lortzen dute pixkat laguntzea batzuk bestei. Eta irin hau da oso ogi ona, ez? Integrala da, nutriente guztia dira, arrizko errotan egotutako irina dira, eta gero, hori ama, irina, ura eta gatza. Gure ogiek ez dute beste ezer. Eta gero, atera egiten dugu, ore hau. Orduan, ore hau egingo dugu zatitu. Kasu honetan, kilo erdiko ogiak dira, egiten ditugunak. Hau joi batzan, niretzako, ogia egiten nuen etxean eta horrela, eta, gero eta ogi gehiago hasi nintzen egiten,
eta azkenean lankide bat animatu zen, eta obradorea montatu genuen. Eta hau egin behar da formatu, batar forma edo torpedo forma emango diogu, gero banetonetan sartzen dugu, kanpoan egon behar da fermentatzen pixkat ordu bete, 2 ordu, eta gero ja, hotzean sartzen dugu urrengo egunera arte. Obradorea egin genunean, bai geneukala buruan, obradore guztia agerian jartzea, ez? Azkenean guk inguruko produktua eta produktu ekologikoa erabiltzen dugu, eta transparentzia hori bai nahi genuela erakutsi modu baten. Horregatik denda eta obradorea bakarrik kristalarekin banatuta dago, eta zu erostea sartzezean, eta zuzenean ikusten gaituzu hemen lanean. Honeako eta txarreako, porque erortzen baldin bazaizu ez dakize, hori ere ikusten da, ez? Baina, bueno, gustatzen zaigu gainera harreman hori bezeroekin, eta jendea galdetzen du, etortzen da guztiari ere interes horrekin, adibidez, orantza zati bat edo ematen diogu beti, jendearekin harreman hori daukagu, eta nik uste polita dela. Eta, zabaltzen dezu ere pixkat, ogiaren kultura, ez? Eta, zuzeneko harreman horiek mantentzea garrantzitsua iruditzen zaigu. Hau, atzotik daukagu ja neberan, hozkailuan, eta gaur, prest dago, zuzenean labean sartzeko. Hau da, gaur egin dugun ogia, ogi integrala, Arabako irin ekologikoarekin, amaoreakin, orantzakin bakarrik hartzituta, Hernanin gaude, horetuz ogio abradorea, gea, eta nahi ba ez dute hau probatu edo beste zerbait, gonbidatuta zaudete. Venga, ondo izan! Hau, Adrian jauna, oidekoi pulamentuakin, gogoakin da maitasunakin lan egitea. Eta nola ez, olako denda bat eukita, zure albokoai olako ondo elikatzea. Besarka da hondi bat, eta jarraitu olako, notatzea goxatzen dezula, eta hori oso garrantzitsua da bestiai goxatu arazteko, ez da? Handerrekiteun bezala gitarrakin, alaxe da. Besarka da hondi bat. Bueno, gurian jarraitu behar, hemen behitu tipula erramuakin dabil, kolore pixal hartu 5 minutu hauetan, eta hoen ingo dioguna da, ardo beltza bota, eta murrizten utziko dugu. Eta dana goxatuko dugu, bale? Bale. Geo inbiar detena da baitare, hemen. Txistorra moztu, bertan sartu. Kezkatzen egin, leheno esan dut bertan saltatuko etela ez dakit igual kampuan da geo txistorra bota, zera igual koipe getegi botakoit. Ikusten jungo naiz. Patatak hemen dauntzan dabiltza. Eta lagunduko jasuna, gero esan dugu nola kurruskari ingoitu gulun hauek tiratxotan. Hemen hander, ezak hemen, ni prakitzaten nian gustatzen zait, tirako gortxo hau ekitzia. Zeratik, baino kurruskari nola utziko ditugun, hoi kendu jo pixka fino ibiltzeko. Hau iten jo desuna da tiratxo hori azalgo hori kendu, dana ikentze jo, tirida finetan ite deu, eta ego sartaiatuko eta hemen jungo goea. Pregitzen eta utziko ditugu kurruskari, bale? Venga, hoi zure kontu, eta ni esan bezala ingotena dago gila moztu, labian gratinatzen jarri eta txistorra mozten jarriko naiz. Bueno, nola hasi da urtia eman aldiekin? Oso ondo, ia esan. Oso ondo? Hor, nire herrin presentatu nun, diska. Bai. Eta, emaitza kristona izan zen. Netzako reto ondia zen, ze lehenengo aldia zen bakarrik jotzen una. Eta egia esan, netzako oso garrantzitsua. Oizan zuzenekoa, horrenengoa, diska kalaretatu zenuna. Oida. Segunetan izan, nun izan zen hori, herrian bertan, tolosan? Bai, Topikeko areton, eta han urtarriako eta 7 izan zen, eta han hasi izan nire ibilbidea bakarkako bezala, eta orduzko ja... Nola sentitu zina horrengo aldiz holtzan bakarrikan, beti taldiak intzadenien, nervioso, baino behar da baita, ez? Bai. Eta, guztua, ez? Oso ondo batea zen, eta oain, kontzertu kaidia atatzen, pixkanaka, eta baita nire estenategin, geroz da guztuago, ez? Geroz da erosogo, eta guztora. Bueno, eta bakarrikan jute zean nian, bai, banda bat bezala zera, bakarri zaude, antolamendua nola iten dezu? Horrea eraman behar dituzun, ez dakit? Instrumento eta katxarro eta asko eraman behar dituzu? Bai, desente emate ditut, azkenen, pedalera espazio ontzi bat daukat, iaia, horren, eta hor dauzkat, pixka denetik, ez, bomboa iten duen pedal bat, zapaltzezu, eta bombo bezala sonatzeu, gero pandereta baita, eta gero dauzkat, gitarrak bai akustikoa eta elektrikoa entxufatuta dena zehara, pedalera horta,
eta iten detena lupak deitzeanak, ez? Diala grabatu zuzenean. Bai. Nik hankakin ematio botoiai, eta grabatzen hastea, orduan, igual ritmo bat itet, tun, kat, pum. Eta hoi, errepikatzen hastea. Eta hoi martxan lagatzezu. Hoi da. Puma, beste baten behiak gutezea. Hoi da, eta gero beste zerbait grabatzen, o bajua, o dena batea jotzet, eta abestu itet, eta, bueno, eskat hola funtzionatzet, ez? Eta hoi da. Ona. Eta, adibidez, zenbat instrumentu aldituzu sartu abesti batian? Gorena etortzen zean, zenbat sartzen izkiozu? Ez dakit, azkenen, izango bateria, gero bajua, gitarra, batzutan ahotsak ere sartzen dituz, ez dakit, bostola, segun abestia. Ni gaixo jartzen izenean, de repente talde guztia gaixo jartzen, no? Bateria gaixo, gitarra gaixo, bajua gaixo, me cago en la man. Zine gaixo jarrik, Onda. Egia esan ikusiko zu, gero entzungo dio eta goxatuko zuen, baina benetan. Ze ona. Bueno, hemen joko ikuken abestia geho, zenbat instrumentu sartuko isio adidez? Hor, bueno, da nahiko... Bueno, abestia jokotena gero da justo Mare izena ona, nire alaba iniona, eta da nahiko berezian etzako, justo izan zen lehenengo abestia komposatu nuna, estilo hortan, ez? Ados. Eta, hoi, jotzen dut, bajuak behatzlodiakin jotzei ala, normalen, hola, pua berezi bat erabiltzea. Hori bajua esalda hola jotzen Segun, vale. Eta hemen, bajuak, akordek, eta melodia dena batea saiatuko nahi zuten. Ona. Bueno, eta leheno hasi gea kontzertuekin, urtarrilan hasi sinala, ondo zehola, baina udaberrian nola dator? Nola dazkazu hemendik aurreko kontzertuak? Bueno, bauzkat batzuk lotuta, justo bihar legorretan jotzet, legorretako antzokin. Bihar bertan, Bai, bihar. Adi lagunak. Legorreta inguruan ibili bertzatenak. Bai, eta gero maiatzan ere bauzkat, Oñati alden, Tolosan bluesen jogardet, eta, bueno, hain nahi lortzen. Zorionak, Ander, xatikan, batzutan hasti arrexa izate, baina hatzi eta jarraipena eukitzia. Horre, heldu bertako, ez da? Bai, ez da bat arrexa. Eta nola sentitu, lehen esan du, baina guain faltan botatzek taldea, o zeatikan nahi juanik bakarkako lan hau? Bez sentitzen guan bakarrikan moldatuko itzala, o iria nahi juala eakutzi, o zeatikan? Bai, ez neukan garbi bakarrik jungo nintzala, zuzenekota, baina egia esan, justo leheno komentatu edo baita ez, udaran egon nintzala desente, kontzertu gabe eta bar, etxen hasi nintzen repertorio bat osatzen, da esan jo batze, ez, probatzen hasi nintzen luperrakin eta bar, eta oso guztua bilatzen nintzen, eta egia esan, dauzka bere alde honak eta bere alde txarrak, ez, talde batekin, askoz lasaiagotoaz, dena sonatzen du talde bat ez dela, ez, errexago, eta bakarkazoa zela, ona, alde ona dauka, ez dezula dependitu behar beste pertsonengan, eta, pixkat libertade hori daukatzu, baina bestalde, presio ondigoa, ez, zuzeneko... Eta nola eraman dugu, oso desberdina izan dugu goltza bat egotzia bakarrikan taldean, oso horko barruko txitxarek eta nola kudeatu dituk? Bueno, a ber, kostatzait, baina, pentsatzen una, baina hobeto ia esan, A ber, notatzen lehenengo kontzertun da, eskua, hola... Dardarka, ia, ez? Vaya punteo, Normala, ez, baina, ez, egia esan, pentsatzen una baina hobeto, nahiko bildurra neukan, zan nere, esan deten arreto bat zanetzako, inoiz ez nuen hain, eta... Inoiz etzinan hilo holtza batea hola bakarrik, Ez, eta, ez da situazio erresa, eta, guztua, ja oituten pixkanaka. Plaza izo naiten, ondo. Bueno, hemen earra itxura hartzen nahi dana, la piko guzti martxan dazkau, hemen botako deuna da irugilarra. Hoi listo azkaken, nian bertan bota. Eta pixka peatuta balin badala zeizatien, iten azten dian, nian soltatzen hasiko dia hor, eta bikain geldituko dia. Bueno, eta leheno aipatu dituke bai kolaborazioak, mordo bat inditukenak, bai Saro, bai, izen potenteke bai esan dituk. Hori alde batea utzi dek, edo guandikane zio zer eitzen nian jun beharraiz... Bai, jarraitzet horrekin, guain egia
ibiltzen aizen taldetan ez daudela oso aktibo ere, adibidez Xabi Solanokin normalen zuzenekotan juten naiz, baina proiektua, bakarkako proiektuakin, ez? Hauain nola esnebeltzakin disko batea hauten eta hortan daude zentratuta, orduan, denbora aukat beste proiektu batzutako, baina beste talde batzukin ere jotzez, guain adibidez postal kolekzionistak ere baukat kontzertun bat, eta ez da bakarrikan horta inaizela, baizik beste taldekin. Hora gana esetutako pixka, hori esetutako eskuak ondo garbitzeko pixka, eta pixka tabla eta garritu nahi baek, ezin hobe. Hau, listo, ikusi zue tipula eta txistorra listo dakaula, hau gila labian sartu berdeu, eta haueke kurruskari uste nahi geha. Bagitxestik hemen, mingaina eman, baina laban nahi bai, ondo. Asko zuk aldatze aldek etxian? Bueno, aitzen naiz. Zer deke jena gustatzen zaikena, zer riten deko familiatzako egun berezi bat edo zer prestatzen dek? Gehiena gustatzen zaikena, tortilla patata da. Tortilla patata? Dudik gabe. Tipulakin? Bai. Ondo, Piperrakin baita. Piperrakin baita? Ondo, egia esan piper berdiegor bere ikutu emateziok, Eta batzutan ikusi jatenean pitille eta pixkatekin egoala gorri puntxua egin dut, barroa. Ni dana gustatzen zaizkita, xamurra eta patata bere puntuan malin badao, barroa. Ondo. Bueno, eta bestela hau ez da zure ogibidea, bakitzi irakasle zehala bestela, ezta? Hoi da, bai. Nondik noa ibitzeiz irakasle modu? Tolosan daukat musika eskola eramatet, handa Isidro Larrañaga musika eskola zuzendaria naiz, eta bertan ere klaseak emate ditut, gitarrakok, bajukok eta taldekok baita. Talde bezala ere. Zenbat urteko gaztetxua ere bai, o taldiei, o hori nahi nuen zan, zezen motatako... Denetarik daukau, dauzkau umetxikik, gaztek, heldu jubilatuta daudenak, eta denetik daukau. Ona. Eta zenekin konpontze, jo zenekite ikaso gehiago. Bueno, denetik dago. Ez dia unai busti, no? Ondo. Bueno, Ander, esan dakoa, hemen, vuelta eta vuelta, ikusi zu hemen bokailo iteko nola dakaun ja tipulak izton itxurakin, hau utziko du ja hemen, dago igual epel puntu bat emango jau ogitarteko barruan sarteko, ingo deuna da bitartean erreportai txiki bat ikustea jungo gea, bale? Gaur gure ogitartekoa lokura izango baina Gasteizean jungo gea, eta ikusiko zue lokura katxopon bilagoaz, ikusiko zue ze katxopo errakit dituen. Guazen area, guantxen gaude bueltan. Iepa itxura iru hilarrak. Kaixo, Alex naiz, Gasteizen gaude eta gaur lokura katxopo ikosiko dugu. Lokura katxopo lehen lokura jamonera ditzen zen, eta ordia espikoarekin lan egiten genuen. Orain dela 3 hilabete, buelta eman diogu jatetxari eta katxoparekin lan egiten dugu. Gasteizko Florida kalean gaude kokatuta, baina kanpoko jende asko etortzen da. Azpeititik, Nafarrotik, Madriletik etorri dira, jende asko. Katxopo asko saltzen ditugu. Adibidez, aurreko larun batean, 150 saldu genituen. Guazen orain, gure katxopoak nola egiten diren ikustera. Davidekin gaude, nire nagusia eta egingo dugu 2 katxopo ezberdin, platera eta hamburguesa. Lehenengoz jartzen dugu gazta, gero urdaiazpia, jartzen dugu haragia, guk saiatzen ari gara geure produktua gertukoa izatea. Orduan, geure haragia Nafarrokoa da. Gaur aurkeratu ditugu platera eta hamburguesa egitea, asko ateratzen direla, baina bebai baduzkagu bokata erraldoia. Eta orain irina arrautza eta ogi txigortutik pasatzen dugu satiak, eta ikusten dezuen bezala, satiak ezberdinak dira, tamainoa. Jartzen dugu irina, arrautza, ogi txigortua, berriro jartzen dugu arrautza, eta gero berriro ogi txigortua, horrela loditxoago geratzen da eta kurruzkariagoa behio. Hamburguesaren ideia sortu zen gazteoi hamburguesak asko gustatzen zaizkigulako. Baina konturatu gara platerak gehiago ateratzen dira. Hamburguesa euskazue 4 ezberdinak eta platera ezue 10 klase ezberdin platerak. Gazta hori, gazta tortilla, ezue bai onguak eta foa, ongua eta gazta, ezue bai cheddar, jalapeños. Euskagu katxopak prest, orduan frigituko ditugu. Kartan, badauzkago bebai pikoteo, baina gehien ateratzen dena da menu katxopo. Patata, piperra eta katxopo, edariarekin eta kafia edu postre.
Ja baditugu katxopak eginda, orain zatituko dugu erditik hemendik, hamburguesan sartzeko, gero jarriko diogu patata pizka bat, eta gero bere saltza. Eta gero, plateran jartzen dugu piparra eta patata. Eta bukatzeko plateran jartzen dugu saltzak goitik, eta holan deitzen dugu txapela. Bauzkagu 10 saltza bezberdin, baina gehienez ateratzen direnak dira onguak, roquefort eta cheddar. Bueno, Joseba, hemen txetezu geure bi katxopoak, nahi badezu proba, badakizu, lokura katxopo Gasteizen. Eskerrik asko. Agur! Aupa Alex eta aupa David. Ai ama, ze hona indigena, horra saltza errakin gainetik bestia, hortikan gozia ez da inorrateak oiz euru bezarka da hondi bat, eta jarraitu olako katxopo garra egiten, mundu guztia hola, gustu ateatzeko. Bueno, gurean jarraitu behar dago, hemen gaude, patata hau kantxa pixkat emango jot, ja, potxatzen egon dia, barrutik biuna daude, beitu, niko laiten dut. Beitzen dut, sarrezkatxo batekin, eta ja labana sartzen da nian xamurra, xamurra, guain, egurra mate jo, kanpotik urruskari galditzeko, bale? Bueno, eta hemen, Anderrek hartu du gitarra, guri erakusteko nola iteitun bere lanak eta nola sartzegun aurrena kantua, esplikatu dugu mesedez. Bai, bueno, lehen oitzen deuna finger styla, ez, dala pua honekin normalen jotzen dana, dala zampik edo deitzen dana. Zampik, guapua, no? Bai. Eta hori, hola erostituko, ja, diseño mota, pua mota badek, ez da? Hoi da, pua mota bada, eta bada pixkat behatzlodia bere aldetik handi joalako, independiente, eta gero beste batzekin, beste zeagitea. Eta hori lehenok dukoak zetxikaten askazala hundiak eman bertzizkin hau egiteko? Bueno, alda hau gabe jo baita, oza, behatzlodiakin, baino, soinu gehiago bat atzego honekin da. Bai, tan finagoa eguan, no? Bueno, berdekena. Hoi da. Eta gero, bai zuzenekotan beti esplikatzetez, abesti honen bidez, dala diskan dagoen abesti bat, Ilargi urdin, berez Blue Moon abestia izango zana. Eta oso ondo adieraztegu, ez, nola funtzionatzen finger styla eta lehen oitzen duen banda modu horrek. Eta izango zan olako zerbait, ez, bajua astea. Bateria. Akordek. Ze, on. Gaia gozian, irura jotzen egon gozian ja, no? Oia. Ta, ahotsa. Ze artista. Olako zerbait. Ze ona. Olako zerbait izango zen. Ona, ze hotza polita, esan dizuet, etxeatela da mutu gorgatzen mazate, eta zen bago esatuko daun. Eta guen, erakutsi gu, guen utzi zen abaeko gitarra, errez eta bukatzen jungo baituk, eta bukaeran botako dugu kantatxua, ez da? Bai, da. Irrekitan gaude. Ona, bueno, hau, dantzan dakau, esan deun bezala, inbiarretena da nik, ogila gaztakin, gratinatzea sartu, ia besteana, gazta prepatu berdeteznetan, eta zukin goiazu saltxatxo hori prestatu, bale? Bale. Saltxa egiteko, esan deun bezala, arrantxo saltza edo saltza rantxera, maionesa, gazta freskua, bai baratzurita tipula hutza, eta gero emango zutena da behitu bai, eta ingo zu limoian erdila zuku batea, eta zuku hori erabilide bai, bale? Eta hemen botatzen jungo gea, dena ondo naztuta dakaunian, gero hau, moztuko dugu txiki-txiki, eta hola motita berdeak topatuko ditugu bertan, bale? Tori goiara pare bat, eta zehose gehiago berbazu, eskatu, bale? Inberdetena da hemen bai jarri ontsitxo bat papelagin, patatak ateatzeko, eta gazta bai martxan jarri behar dut esan deun bezala. Hartuko dugu, labian sartuko dugu, eta bueno, Ander, 2023an, ikaslekin nintzen nure bai diska bat atera, ez da? Bai, egia esan, hoi da proiektu bat, deixente urten joana eraikitzen, ze musika eskola guain dela 5 urte, 6 urte hartu nun, eta hor jarri nun asignatura bat zala taldeko asignatura, ez? Orduan, edozein instrumentu apuntatzea duka, eta taldeek osatzeitu. Eta, bueno, ja urte guzti hauetan, ja ikasleek ikasi dute batea jotzen, kontzertu jo dituzte, eta inkluso ja komposatzen hasi ginen, ez? Gure abestik, ensaiotan eta bar. Eta, ikusi genuen, ja, genezkala abesti
sorta bat, eta zeba ez dugu grabatzen, ez? Estudio batea jun, eta grabatu ingoiteu. Hori ze, gaztetxokin, o helduak zian, o taldetik dago? Taldetan denetik dago, osea, izan daiteke 10 urteko bateri jolea, eta abeslaria 55 urtekoa, eta gitarrista 70. Osea, denetik dago taldetan, ez? Marabilla esatean, bai, egia musika disfrutatzen hasteko ez daola adinik, eta hoi garbi ikustea olako situazioetan, ez? Osea, musikak emateizun zea subidoioi, berdin dula zea dinetan, berdin bizitzea. Hildakoak egititu musika, hala da. Egia izango zan festa da musika gabe. Hoi da. Existitzea du festa musika gabe. Ez da, egia esan, beti dago musikak ze saltza jartzeun, bai, ez da? Ez da, izango zan, adibes, eskontzea goaz da. Tan, gabe, no, zein eskondu behar du, non dago musika, ez da? Txeo ze falta, ez da? Taberna batea sartu eta musika gabe. Eta, taldekin bakoitzak 3 talde geneuzkan, ezberdin, eta bakoitzak 3 abesti prestatu zituen, eta hoi hartzunea junginan hango Lezoti estudioa grabatzea, eta ikaslentzat izan zen, kriston... Ze estilo motan jozen nuten? Eire estilo motan edo... Bueno, estilo ezberdina jorratu diteu, ez? Daude abestik popetikan hasi, rockerok baita, baten heavya ere badao, country rolloa ere badao, blues bat, funkia, saiatu naiz, estilo ezberdinetan, ez? Bai, eta oso gustoa, ez? Honekin, diskoa oso ondo gehatua, eta gaina ukizuten aukera zean aurkezteko baita azokan, Durangoko azokan, eta, gaientzako, kristona hor estanden egotea, 10 urtekin ja zure diska bat aurkezten, sinadura ensaiatzen hor, bai. Eskatu ziren, Eskatu ziren, ona. Bueno, hemen gazta juneiz banaika botatzen lontxak. Hau naztet orduan dena, ez? Bai, ordena botatzen jun, lasai, dena naztu, eta gero xibuleta botako degola goxatuta. Vale, haure earkik rematzen nahi geha esne hau, gaztakin. Vale, eta guain hau garrantzitsua izaten pixkat zua jetxingo jau, eta gatza puntua eta piperra emango jau. Zeratikan gazta hau esnia gehiagik jutean peatzen hastea, eta peatzia ez deun nahi. Orduan emingo deuna da pixka temperatura, pixka jetxi, jarri gatza eta piperra, eta jarraitu krematzen, goxatzen, eta dana urtuta gelditzen danean, patatan gainea gotako dugu. Vale, hemen piperra gotako dugu pixkat, oso ondo, eta gatza ere bai. Bueno, eta Ander, eta hik pasio hau, o musikeruena, txikitatik eman de barruan, o noiz atea, o noiz gaurrenengo kantua abestu, o kantatu, o jo, edo zein izan nuen aurrenengo instrumentua, edo... Bueno, nahiko goiz hasi nintzen, 7 urtekin edo hasi nintzen, musika mundu, gurasok esan ziaten ez, nahizu, extraeskolar bezala noa baita apuntatzea, da, esan, musika nahiko nuke ez, eta konkretuki akordeoia eskatu nun, garai hartan, baina, lehenengo urten, oainik topera, berzitan flojo hasi ez, lehenengo urtea hola izan zen, solfeo inaraz ez iztuen, eta bar, eta gero, gaina sorteo ite zuten, digamos, instrumentukin, da nahi etzitaiten tokatu, orduan, kasualidadez, gaur egun nik eramateten eskola hortara jo nintzen, da horra hasi nintzen nire... Zure bilbidea hor ikasi zen duen. Hor ikasi nuen akordeoia, gero akordeoi eskolan zeukaten akordeoi orkestra baita, eta Europatik handa dena ibili ginen, jotzen leku ezberdinetan, da konkurso ezberdinetan, eta bar. Eta... Gero ja, 14 urtekin edo ja utzi nun akordeoia, eta horreukin nun pare bat urte ez nula instrumentu hijo, eta gitarrakin bastante berandu hasi nintzen, 17 urte edo neuzkan, ja batxillerren, eta bar, eta orduan hasi nintzen gitarrakin, baina hasi nintzanen ja a tope, eta... Baina horren eharraek ja oinarri bat eukitzia, ez da? Oinarri batekin baldin badua ja... Bide asko indakazu, ez da? Belarria, oinarria, solfeo pixkat, ez da? Belarria eta ulertzea pixkat musika nola funtzionatzen da, klabea izan zara. Hori gehiagi izango ditan, Ander. Bai, ni uste jat bezuzak, erdina baino pixka gutxio jarriko jau, eta hau musten baek, oso ondo geldituko. Eta hor tuko bat ezamango jau mosteko bituzak, Hau fin-fina gelditzeko, eta ondo gelditzeko, askotan,
Bueno, puntxa hauek kendu itizkiat, pizka satarra zeugenak, vale? Organiko botatzizkiat. Eta gero batutan jendiak moztu itik. Eta hola, emateu gero puskauta daudela. Vale. Orduan, pizkat, Vale. pizka moitu aurreatzea daudela, vale? Eta hola fin ateatzituk eta gaina solte gelditzituk. Venga, ire kontu, eta gero denen astuko jau bertan. Vale. Oso ondo. Bueno, haure, itxura erra hartzen nahi da, gaztare urtutzen nahi zaigu, eta... Ez dakiz, zenbat hartu abestu biharrezun kantua bukaeran? 3 minutu. 3 minutu? Uste gaur egun bat horrela, orduan, hoi moztu, nik hau inberdetena da hemendikan kendu, limoi hori hortikan kenduko deu, eta irrikitan gaude. Laban hori utzi, eta gitarra hartzeko. Onda. Bueno, eta, Ander, esan dek abestu biharrekela... Bueno, abestu ez detingo, baina... Kantatu gitarra jo. Ze abesti? Mare abestia jokot. Da. Leheno komentatu dut, ez? Nere alaba antzako inun abestia. Justo nere alaba jaio baino 2 aste lehenago komposatu nun, eta lehenengo estilo hortan komposatu nun lehenengoa izan zen, ez? Eta, bueno, estilo hortan gehiago murgildu nintzen, eta gaur egun gehien... Gustatzen zaiten estiloa hori da, ez? Onda. Hiri gustatzen bazai, guri seguru baietz. Osea, nabe, laban horrutzi, ni botako iskit belarrak eta barroa, hartu hoi, eta behitu, hau, urtu zaigu, Ander gitarra eskuan, eta hori tartekua prestatzeagoaz. Ondo. Bueno, Mara esan dezu, ezta? Mare, dios, meharra botat jatea. Mare, bueno, adi launak, ikusiko zuen nola goxatuko deun. Eta inaekenian, ekin. Oso ona. Oso artista haiz, artista hutza haiz. Azteko eta behin, zorionak, iteken musikatik, olio ipurri atentea garte horietakoa da. Eta beste gabe, ikusi zu hemen indeun saltxa pare bat, hemen indeun, bueno, gaur indeun eunduko gitartekua,
hemen guain kurruskari hauek gainetik botako izkilou, hemen pixkate bai, eta beste gabe lagunak, bihar bertan nun. Legorretan. Legorretan, eta gero gainuntzekoak sare sozialetan onun aldegu jarraitu. Oia, bai, Andertzu Bilaga 80, eta hortxe, bai, sare sozial guztitzen. Eta hor jarriko, nundik noa ibilikoan, eta goxatu nabazue, badakizue. Eta gu guantxe hemen gelditzea gaur egun ikusi, eta goxatzen, ehundoko ogitarteko jaten. Agur lagunak, eta eskerrik asko diretortzatik. Eskerrik asko. Aio.